2008an. Sortzen da, bueno, behar batetik, baina era berean sortu behartzulako nik uste. Gu aurretikan urte askotan Mikel Azulon ibilia ginen, baina konpartitzen genituen lan asko kreatiboak beste artista askorekin, eta ikusi genuen momentu batean gure bidea nahi genula, eta elkarte moduko edo plataforma hau sortzia egokia zala, jarraitzeko gure lanak iten, kultura zegoen moduan edo dagoen moduan ez genulako ikusten beste modu batean itia, eta plataforma honek eman digu aukera urte guzti hauetan, hasi ginenetik saretzeko eta artista ezberdinek elkarrekin lan egiteko. Ez da erresa definitzea proiektua, gauza asko egiteitulako eta modu askotakoak, eta askotan lotuta dagolako unean-uneko superbibentziak eskatzen digugun forma hartzera, baina nik uste dut urte hauetan guztietan horre definitu duela, ez? Badela nolabaiteko artisten sare bat, elkar babesten duena, elkarrekin gauzak egiten dituena, eta sare horrek sostengatzen du egin ahal izatea era oso ezberdineko proiektuak, ez? Ez balitz egongo horrelako sare bat, oso zaila izango zen egiten ditugun gauzak egitea. Nik uste dut pixkanaka handitzen junden sare bat dela, baina herri ezberdinetako jendia gaude, proiektuen arabera elkar ezagutu dugunak batzuk, proiektua behagatik, edo aurretikan ezagutzen ginenak eta egokia ikusten genuna elkarrekin proiektu bat aurrea ematia, eta bai gehala oso disiplina ezberdinetako artistak, orduan sariareneko zabala da, azte gaude artista plastikoak alde batetik, eta eszenakoak bestetik, musikariak, teknikariak, esan daiteke neko sare zabala zentzu hortan. Gero egia da ere, oihartzunen errotuta gaudela azken urteetan, eta nahiz eta sare hori zabala izan, azkenean gauden lekuan gauden, eta garrantzia iruditzen zaigu ere gauden leku horretan, zeozer saretzea lekuan bertan ere, ez? Orduan, espazioa hemen dago, eguntze oihartzunen dago, gu horretan ere horreta eta oihartzun artean asko mugitzen gara, eta sarea zabala da, baina egia da gero lekuan ere, kasu honetan oihartzunen saiatzen garela eragiten eta gauzak antolatzen eta bar. Espazio bat irikitzen duzun momentuan, egiten duzula aukera bat ez eta espazioa gaina irekizela asmo horrekin ez alde batetikan guk ere eukitzeko tokia, metro kuadrokak eukitzeko bere tokia, baina eraberian herriari eskaintzeko beste gauza batzuk, eta ekimen eta ekitaldi ezberdinak egiten ditugu asmo horrekin bai.